Argi-oilarra hegazti migratzailea da. Euskal Herrira udaberrian ailegatzen da eta udazken hasieran berriz alde egiten du. Isurialde Mediterraneoan kabiak egiten ditu eta umeak hazten ditu, baina isurialde Atlantikoa ez zaio hainbertze gustatzen eta gutxi ikusten gutxitan. Eta ikusten direnak migrazio bidaian ari direnak, ale hauek bezala. Argi-oilar batzuk negua Iberiar penintsulako hegoaldean pasatzen dute eta bertze batzuk berriz Afrikara joaten dire. Bere izen zientifikoa Upupa epops da, baina hegazti ederrunek izen hauniz izaten ditu. Hemen gure inguruan batzuk deitzen diote San Martin oilarra edo Galliko de San Martin edo bertze tokitan Babuta ere deitzen diote. Argi-oilarrak leku epelak eta zelai eta soro garbila gustoko ditu. Bere moko luze, zorrotz eta makurrari esker, kakalardoak, txinurriak, matxinsaltoak, arrak, bentarrak, armiarmak eta zizariak jaten ditu batez ere. Argi-oilarra tamaino erdiko hegaztia da. 28 zentimetro neurtzen du bere gorputzak. Uso bat bino pixko txikixigua eta zozo bat bino